egunero. Ko urtarrilaren 18an, Polizia Nazionalak sarekada bat burutu zuen Iruñen. Komunikabide baten aurka izan zen, apurtu.org webgunearen aurka hain zuzen ere. Komunikabide honen itxiera ekarri zuen honek, eta 4 pertsonen atxiloketa, etaren zerbitzura zeudela argudiatuta. Hemezortzi hilabete beranduago, 2012ko uztailean atera zen gure gaurko protagonista, Miguel Ángel Llamas, Pitu. Jepa, atxaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, beti interneten sartzen gara eta ikusten dugu ateak irekiren bidez, zenbait berri, zenbait testimonio, zenbait lekukotasun edola. Eta nortzuk daude horren atzean. Eta, bueno, orain nahi gara ikusten pixka bat, ez? Bogietako bat bederen, ez? Bai. Pitu deitzen zaituzte, ateak irekitaz ari gara solasean, baino ateak ireki, noiz sortu zen ateak ireki, baina orain marko dugu ere bai, aita bat ere izan zela, ama bat. Bai, hori da. Bai, ateak ireki sortu zen, justu, ni eta beste lagun batzuk atxilotu gintuztenean, apurtu web orria ixteko, ez? Operazio batean, lehen nahiko ezaguna zen apurtu.org web orria itxi zuen poliziak, Audientzia Nazionalaren aginduz, eta 4 lagun atxilotu gintuzten operazio horretan, eta handik gutxira sortu zen ateak ireki, nolabait guk egiten genuen lana umezurtzez geratzeko, ez? Edo ez dakit erreleboa, ez dakit nola esan, ez? Baina horre guk egiten genuen lan bat eta lan hori egin gabe ez geratzeko sortu zen ateak ireki. Ia, hemendik gutxira beteko du web orriak bihurtzen. Zer zuen bada, apurtuk edola zer etzitzaien gustatzen, apurtu esteko, ez esteko bakarrik, baizik eta zuek ere atxilotzeko? Arraroa izango zen, horra zintzirikatzen genuen zerbait, beraien gustokoa izatea, ez? Gure lana zan, nolabait, estatuen lotxa guztiak azalaratzea, ez? Eta, hor gehien bat egiten genuen lana, zen, estatuen bortizkeriak, estatuen Euskal Herrian egiten dituzten eskubide urraketa guztiak salatzea, ez? Eta hor espetxe politikaren inguruko informazioak ateratzen genituen, errepresioaren inguruko kontuak, eskubide urraketa pila salatzen genuen, ez? Eta hori ez zitzaien bat ere gustatu. Normalean gainera, medio nazionaletan edo, tamaina handietako medioetan ikusten diren irudiak kamera batetik datoz, eta kamera hori normalean manifestariak aurrean ikusten dituzte, ez? Nolabait, polizia dagoen lekutik hartutako irudiak izaten dire. Apurtuk bazuen berezitasuna, eta atea ekirekik ere jarraitzen duena, akaso, poliziak aurrean ikusten direla da. Hau da, manifestarien inguruan edola dabiltza, pixkat lan... Beste perspektiba bat, ez? Beste perspektiba bat eman behar dugu, ez? Gure ustetan, azkenean, askotan komunikabideak ez daude herritarren artean, baizik eta boterearen alde daude, edo boterea dutenekin, ez? Erran dezagun leku eroso batean gaudela. Hori da. Baina, ez pentsa manifestarien artean egotea erosoa edo poliziaren artean egotea erosoa denik, zuk aipatu duzu greba egunetan adibidez,
Guk normalean greba egunetan eta egiten dugu nahiko handia, eta kamera batzuk igual daude perspektiba batetik lanean, eta beste batzuk bestetik, ez? Igual gaude 3 edo 4 unitate, eta egin batzuk egotea arriskutsua da, azken greba ikusi genuen, ez? Konfrontazioa dagoenean, edozein tokian egotea nahiko arriskutsua da, baina bai guk saiatu garala beste perspektiba bat eman, ez? Eta herri mugimenduko ahotsa edo kaletik etortzen diren aldarrikapenei horiei leku bat eskaini. Apurturekin egiten genuen, ez? Guk beti izaten genuen apurtu zela nolabait ahotsa gabe dauden pertsona horiei ahotsa ematea. Eta gaur egun ateak irekin gauza bera jarraitzen dugu egiten, ez? Gauza berra jarraitzen duzu egiten, eta azken zuk aipatu duzu, ez? Greba orokorrean egin zenuten despliegeare, hor dago, unitate desberdinak kalera tatera omen zenituzten, eta baita ere, halako bideo bat ere ikusgai dago, DVD bat, ez? Greba irudietan izenekoa, nahikotxo saldu genuen, izan zen, ikusi genuen genituela irudi pila bat, egun horretan Kriston Bortizkeria egon zen bereziki Iruñan, eta gaina ikusten genuen bertsio ofizialak kontatzen zuena, etzetorrela bat guk genituen irudiekin, ez? Eta zan genuen, bertsio ofizialari nolabait aurre egiteko dugun modurik onena da, guk egindakoa erakustea. Eta bai egia da, irudi guzti horiek internetera igo genituela egun horretan bertan, baina pentsatzen genuen ere, dana batera ikustea, dana nolabait DVD batean... Maketatua eta... Hori da. Hori guztia erakustea merezi zuela, eta, merezi izan zuen, zeren saldu genituen kopia pila bat, egin genuen estrenaldi bat zinema batean eta bete egin genuen zinema aretoa, gero egon ziren proiekzioak herri-zerri, nahiko pozik geratu ginen, eta bereziki lortu genuelako igual botereak botatzen zuen bertsio horri aurre egitea, ez? Eta, hori nahiko garrantzitsua zen. Bertsio ofizialak hemendik aurrera orduan kontu zibili beharko du, edo pentsatu beharko ditu bi aldiz bere bertsioak eman baino lehen? Ez dakit hainbesterako izango den, zen badakigu gure baliabideak eta beraienak zenolako distantziatan gauden, ez? Eta beraien bertsioa beti gurea baina askoz gehiago entzungo da, baina bai egia da, gaur egun ditugu tresna asko gure eskuetan nolabait bertsio ofizialari aurre egiteko, ez? Eta esan nahi dute orokorrean, ez? Herritarrok baditugula hainbat tresnak, lehen igual ez genituenak, edo erabiltzen ez genituenak, eta esan nahi dut, internet, Facebooka dela, Twitterrak sare sozialak, eta kamarak, mugikorrak, eta horrezagatik igual daude hain deseroso, ez? Egoera honetan ikusten dute kalean kriston konfrontazioa dagoela, etortzen direla, igual garai batzuk oso gogorrak izango direla, jendea aterako dela kalera, eta beraiek badakite hori kontrolatzeko bortizkeria erabili behar dutela, poliziaren bidez eta bar, eta badakite ez badutela mozten, ez badute adierazpen askatasuna murrizten, beraien eskubide urraketak aterako direla interneten, telebistetan, eta ez dute hori nahi, eta horrezagatik azken garai hauetan esaten dutela, ez? Debekatuko dutela polizia grabatzea beraien bortizkeria erabiltzen ari direnean, eta hori da, aizoe, non bukatuko dugun, ez? Gabontan geratu naiz, haizearen ziztua entzuten. Haizearen ziztua urrunetik dator urrunera doa. Ahoz batzuek harri eta berriz badoa. Batzuk apaleta gozoak
gure laztanak bezalakoak. Ederki nahi izan duten moztu gainera, nolabaiteko neurri ejemplarizantekin edola, ez? Eta ari hortara duela 2 urte egin zutena, zuen atxiloketa. Bai. Zenbat atxilotu izan zineten operazio horretan? Bai. 4 pertsona atxilotu gintuzten, gero beste 6 atxilotu zituen Guardia Zibilak, eta bai, nire ustetan hori saiatu zirela, ez? Pizka bat, toke bat ematea, ez? Esatea, aizue, gauza bat da, adierazpen askatasunaren eskubidea nolabait bermatuta egotea ofizialki, eta beste gauza bat da praktikara eramatea, ez? Eta basoila ari zarete pasatzen, ez? Uste dut, eta badakigu operazio hori prestatuta zegoela aspaldidanik, eta momentu batean atera zutela, eta egin zuten, eta nire ustetan ere zerikusi handia dauka momentu horretan etak eman zuelako zuetena, eta nolabait estatuak eman behar zuela erantzun bat, ez? Eta erantzun hori gainera eman behar zuen Nafarroan zegoelako momentu horretan negoziazio guztia Euskal Alkartasuna eta Ezker Abertzalearen artean nolabait bildu sortzeko, eta orduan nik uste dut atxiloketa guzti horiek jun ziren pixka bat erantzun bate ematera etako zuetenari, eta baita ere Nafarroan ari zena, egozten ari zenari bateak izteko edo ez dakit edo kolpe bat emateko, ez? Eta zentzu horretan atxilotu zuten Gorka Maio zela Ezker Abertzaleko interlekuzio lantaldetako arduraduna, ez dakit edo, baina partaidea, ez? Ezker Abertzaleko partaidea, eta nahiko adierazgarria da, ez? Ze momentuan egin zuten eta nortzuk atxilotu, ze pertsonak atxilotu zituen poliziak, ez? Elizondoko bihotzan kokaturik Antxitonea trinketea eta ostala. Trinkete partikularaz gozatzeko aukera ere izango duzu. Logela erabat egokituak komuna, hilearentzako idorgailu eta kalefakzioarekin. Logelak ganbaradunak eta elbarrientzako prestatutako gelak ere. Informazio gehiago irubebikoitza@antxitonea.com. Etxe bizitza behin betiko hotza eta beroetatik aislatu nahi baduzu, Apitxu Aluminio Tailerrak du soluzio honena. Lesakako Apitxu Aluminio lantegian leihoak, kontraleioak, ateak, terrazak, portxeak, barantilak egiten ditugu. Edozein koloretan eta baitere egurritxurakoak. Betirako zure etxea isolatua, hotza, beroa, soinuetatik eta mantenimendurik gabe. Eskatu aurrekontua inongo konpromisorik gabe, Lesakan, Apitxu Aluminio lantegia. Esarte Arategiaren lehenengo helburua kalitate handiko zerbitzu eta produktuak bezeroei eskaintzea da. Esartek urte handi daramazki lan honetan, abere onenak aukeratzen, prozesu guztia jarraitzen, ziurtatzeko produktu onenak lortzen direna. Lan honen emaitzak dira Esartek eskaintzen dituen arategi produktuak, enbutidoak eta eramateko janari prestatuak. Dasta ezazu Esartek mimo handiarekin prestatutako platerak. Esarte betiko tokian Jaime Urrutia karrikan eta Elizondoko plazan Kobiran dendan. Elizondon Santiago karrikan Malkorra goxotegia eta kafetegia. Hartzazu zure kafetxoa Malkorran eta busti ezazu bertako opilekin. Oraindik modu tradizionalean egiten dute mundu osoan ezaguna den urrakin egina. Emaiozu ahosapaiari gozamena Elizondoko Malkorra goxotegira joanez. Egun berezietarako zure enkarguak hartzen ditugu. Malkorra gozotegia 1924tik zure bizitza goxatzen. Iruritan Zaldubi, sukalde altzariak.
Guztiaz arduratzen gara. Pisuak eta obrak bisitatzen ditugu eta behar diren neurketak egin eta gero altzariak diseinatu, fabrikatu eta montatzen ditugu. Ateak egiten ditugu eta eskaintza zabala aurkituko duzu bai modelo bai koloreetan eta nola ez, materialei dagokionez, gure ateak aurkituko dituzu PVC, formika eta aritzean. Ez baduzu denbora honitzik, galdetu gure arte urgenteen katalogoa eta gogoratu, sukalde praktiko eta kalidadezko baten bila bazabiltza, ezazu gehiago bilatu. Zaldu behin berian aurkituko baituzu. Betere hor gora zuten mezua, zenbat denbora gontzara barruan eta zerren esperoa zaudezu partikularski? Urte terdi eta orain epaiketaren zain gaude, eta eskaera izan daiteke 6, 8, 10 urte, ez dakigu oraindikan, baina bueno, gure esperantza edo nolabait da gaur egun dagoen egoera politikoa nolabait egonkortzea edo ez dakit edo bai, eta pizkanaka aurreko urtetan egon diren dinamika horiek nolabait amaitzea, ez? Eta inor gehiago ez hartzea espetxean. Epaiketak ez burutzea, edo baina, bueno, errealitateak ere esaten digu estatua horretatik nahiko urrun dagoela, ez? Azkenean, non dago marra, ez? Non dago marra azkenean, zer behar du estatuak azkenean pertsona bat atxilotzeko? Ez dakit zuek konstante zineten zuen gana etorri bat zirela, edo pentsatzen zineten ez, honengatik ez dikita atxilotuko edo? Bai, bagenekin atxilotuko gintuztela. Osea, zeren denbora pixka bat lehenago, ABC egunkari espainiarrak atera zuen berri bat guren kontra, eta ez edozein horrian, baizik eta portadan, esan ez, justu apurtu telebista martxan jarri genuenean, zela kanal bat 24 orduz emititzen zuena interneten bidez irudiak, bideoak eta abar, eta jarri genuenean hori martxan beraiek esan zuten, nolabait etaren aginduz egiten genuela, ez? Eta orduan hori irakurri genuenean, erasotu ziguten web horri, ez dakiz zer, egon ginen hilabete bat emititu gabe, gero berriz agertu ginen sarean babes zabal batekin, baina hortik aurrera bagenekin etorriko zirela, ez? Zeren izan zen, abisu bat ematen dizuegu eta mozten baldin baduzue proiektua, igual hor geratzen da, baina jarraitzen baldin baduzue, urrengoa ez da izango abisua, baizik eta izango da zarpazoa, ez? Eta hori bagenekin, baina, klaro, zer egin behar duzu? Etxean geratu? Etxean egiten dugula, baina zer egin behar duzu, ez? Ikusten duzu zer nolako egoera dagoen kalean eta bar, eta ezin duzu ni gutxienez argi neukan jarraitu behar genuela gure lanarekin, eta beste lankide guztiak ere gauza bera pentsatzen zuten, naiz eta jakin, etorriko zirela egun batean. Eta zuetena gertatu zenean, gogoratzen dut amak esan zidala, ez? Orain lasaiago egongo gara, ez dakiz zer, eta nik pertsonalki banekien, ez, emango zigutela, ez? Batzutan ere, zan nahi dut, urteak eramaten genuela hori pentsatuz, eta etzen ematen, baina beti hori buruan daukazu, eta egunen batean gertatuko dela bagenekin, ez? Eta gertatu zen. Beti ere ze arinkeriarekin, ez? Jokatzen duten erraterakoan, bai, etaren aginduetara daude hauek. Akaso igual zuk ere jakin gabe. Claro. Eta iritzi publikoari ere bai, batez ere estatu espainolekoei, ez? Hemen bertakoak dakigunak zer gertatzen den eta hola igual ez, baina seguraski pituren izena lotuko zuten bombekin, pistolekin eta akaso... Ea zer aurkitu duten beretxean, ez? Ez, oixen, ez? Begira, bideokamarak eta ordenagailuak, besterik ez. Bai, nik uste dut urtetan zehar landu duten mezu hori ez, dana eta da, guztiok gaudela dirudienez morroiak gara eta beraiek morroiak direlako eta beraiek uste dute guztiok izan behar dugula norbait gainean agintzen diguna zer egin behar dugun. Eta ez dakite, herri honek, Euskal Herriak eta Euskal Herritarrok zenolako
gauzak egiteko zenolako emprendedoreak garen, ez? Edo zenbat gustatzen zaigun hainbat saltzetan sartu eta proiektuak aurrera atera eta hau eta bestea egin, ez? Eta ez digu inola, inork ez digula esan behar hau egin behar duzu, ez? Ni badakiz ere egin behar duan eta nik egingo dut, ez? Eta ez, baina zu zaude etaren agindupetan. Bueno, hori ez dute inoiz frogatuko, ez? Beraiek hori ez da golako frogatzerik, baina, klaro, badakigu zenolako partiduari garen jolasten, ez? Eta badakigu zenbat eta zenbat jende dagoen espetxean, ez egin duenagatik, batzutan baita ere egin duenagatik, baizik eta zer pentsatzen duenagatik, ez? Eta gu badakigu, bai, esaten ziguten, eske sumariotan, zu egin duzu hau eta bestea. Bai, eta hori delitu alda. Bai, hau delitua da. Ze demokrazi maila daukagu edo ze demokrazi mota bizi garen, ez? Ezin dugula bideo bat zintzilikatu interneten esanez espetxe politika hau krudela dela eta hau eta bestea. Hori da dugun demokrazia. Jazarpena, salaketak, atxiloketak, humilazioa jasan arren, sabotaia legal ura sufritu arren, jarduera etetea ez zuten lortu. Atxiloketa hauek ulertzen ez zituen Nafarren babesarekin, ekimena berpiztua atera zen, oraingoan ateak ireki izenarekin. Ederki. Bueno, beti ere orain ateak ireki, aski oi hartzun handia duen esteka dugu hau. Gonbidapena ere bai luzatzen aldiogu, ikusentzuleari bai ateak ireki bisitatu dezan, hango edukia ikusi dezan. Beti ere zenbat jende zaudete ateak irekiken lanean edo? Begira, hori aurreko egunean egiten zidaten galdera bera eta nik esaten nuen gure lantaldea nahiko handia da, zeren guk askotan egiten duguna da jendeak egiten duena guk horren ispilua gara, ez? Guri bidaltzen digute bideo bat ez dakiz ere herritik, egin dutela ez dakiz zer, eta guk publikatzen dugu, ez? Eta orduan, ateak ireki dauka kriston lantaldea. Baina, zeren hori, azkenean gara jendeak bidaltzen diguna, edo publikatzen dugu jendeak bidaltzen diguna. Borondatez. Bai, hori da. Hori da, gure filosofia da, azkenean sortzea sare handi bat, Nafarroa osoan, eta sare horren ispilua izatea, ez? Eta jendeak bidaltzea gauzak, publikatzea, eta baita beti ere, hainbat esparrutan lan egiten dugu, baina hori, egia esan nahikotxo, jende asko kolaboratzen du web horriarekin, eta gero eta gehiago zen ikusten dugu sare sozialekin, argazkiak, bideoak, irizten zaigu email pila bat egunero gauzekin. Baina berez, hola lantalde dinamizatzailea edo, ez gara 5 edo 4 pertsona, ez gara gehiago. Ez zarete gehiago. Eta, poligono industrial batean zaudete, kriston pabelloian, ez? Hemen txendegi errateko, zure etxeko gelatxo batean. Bai, hori, azkenean internet eta teknologi berriek hori da ematen diguten abantaia, ez? Lan egin dezakegula edozein tokian, eta etxetik, kaletik, inkluso greba eguneko bideo gehienak kalean ekoiztu, kalean grabatu ekoiztu eta zintzilikatu. Wifiak erabiltzen, modenak erabiltzen, hor kotxe batean editatzen, edo kalean bertan editatzen, polizia ere flipatzen esaten zuten, baina hauek zer egiten duten, eta gu hor bideoak editatzen. Zan nahi dut, gaur egun hori da guk askotan esaten duguna, ez? Herritarrok daukagun kriston boterea eta batzutan ez garela konturatzen, ez? Gu geuk izan gaitezke gure berrien emaileak, ez? Eta gu geuk eman dezakegu informazioa komunikabide handiek itxaron gabe, ez? Eta, guzti horrek ere kostu bat du, azkenan kamarak eta denak eta hori lortzeko hori personala. Laguntza ekonomikoa ere, laguntza ekonomikoak ere onartzen ditugu. Gu beti lan egiten dugu, hemen ikusten da kriston despliegea, baina gure tresnak dira tresnak nahiko oinarrizkoak. Utzitakoak ere komentatu dirazu, bi kamara ere, sarekada polizial hortan ere, bi kamara beraiendako gelituak. Osotara lau bideokamara eta gero argazki kamara bat.
Bai, eraman zuten material pila. Baina baita ere, guk hainbat produktu ateratzen ditugunean, horrekin ere kontatu behar dugu, erosi behar ditugula gauzak, eta nolabait pizkanaka joan behar dugula osatzen gure ekipoa, ez? Orain adibidez, Los Trileros Forales DVD-a atera dugu, horre kontatzen da, Nafarroan azken urte hauetan ustelkeri kasu batzuk, eta kriston arrakasta izaten ari da dokumental horrek, 2000 kopia baino gehiago saldu ditugu dagoeneko, eta diru horrekin, alde batetik, urrengo trilogia horren, zen trilogia bada, urrengo kapituluak finantziatuko ditugu, baina baita ere aprobetxatuko dugu material pizka bat erosteko. Ederki bada. Badugu, eukiko genuk ere bai askoz ere gehiago solasteko, gure denboraia agortu zaigu. Beti ere, Miguel Angel Llamas Pitu, zuen asmo guztia bete daitezela, proiektunek aurrera segi dezala aski polita eta herrikoia baita, guzti erraten dutenaren gainetik herrikoia baita, eta esker mile guri tarte hau eskaintzagatik. Zuei, ni esker. Aio. Agur.